Juez Andrea, zure da hitza. Bai, eskerrik asko batzorde buru anderea, ongi etorriak Irazusta Elizondo eta Elizegi andereak, mila esker gurekin egoteagatik, eta batez ere egiten duzuen lanagatik egunero, eta aurretan nerabeen alde, eta batez ere gure deia erantzuteagatik, eta legearen proiektua begiratzeagatik, eta ekarpenak egiteagatik. Elkarte asko sarie biziposa osatzen duzuenok, elkarte bakoitzak edukiko ditu bere helburuak eta bere lehentasunak, baina guztiek aman komunean dituzu aurretan erabeen eskubideak defendatzea eta batez ere beraien ongizatea defendatzea. Niri ikaragarri gustatzen zait izena biziposaz, gainera nire amamak asko erabiltzen zuen hitza edo bi hitz dira, eta biziposa oso baikorra da, eta nik uste dut biziposa aurretan erabe guztiek eduki beharko zuten zerbait da, espiritu bat da, eta horretarako uste dut lege hau garrantzitsua dela. Ez zait gustatzen lege bat bestearen gainetik ero azpian jartzea, baina lege hau oso zeharkakoa da, luzea da, aztertzeko astuna ere izan daiteke gauz, ez helburuak ez direlako guztiok partekatzen ditugunak, astuna zentzuan oso zabala dalako eta gauza asko kontuan eduki behar direlako. Eta auzolan aipatzen duzue, guztiz ados, formazioa eta informazioa, horrek dira oinarrizkoak eta ez bakarrik langileena, administrariena, gu guztionak, familienak, aurretan erabeak ere informatuta eta formatuta egon behar dira jakiteko zeintzuk diran benetan beraien eskubideak eta jakiteko bebai zerelako realitateak aurkitu daitezkeen bidean, familiak anitzak dira baita ere eta guzti horiek kontuan eduki behar dira. Eta aipatu duzue, zuentzat kezka handia dela legea onartzen denean zelan aplikatuko den. Hori ere beste pauso bada, orain gaude adituak entzuten, elkarteak entzuten, gero gu guztion lana izango da ahalik eta lege aberatsena onartzea, eta gero pausoz pauso aplikazioa etorriko da, baina guztiz ados. Legea horretarako egiten da. Gero baliabideak ezartzeko, bai ekonomikoak, pertsonalak eta helburuak betetzen joateko. Zuen ekarpenak kontuan edukiko ditugu, berriro ere mila esker eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko, Juez Andrea.